Nazioarteko ikerketa mintegi honen helburua bikoitza da. Batetik, hirigintza, paisaia eta beste disiplina espazial batzuen inguruko hausnarketa sustatzea du helburu, eta bestetik, hiritartze eta lurralde eskalako prozesuen inguruan diharduten ikertzaileen arteko harremanak bultzatzea. Horretarako, mintegiak bi zati nagusi izango ditu. Alde batetik, nazioarteko batzordeko kide diren 4 hizlari nagusik hartuko dute parte, zeinak Maider Uriarte Idiazabal irakaslearen ikerketa lerroaren inguruan dihardungo duten. Izan ere, mintegi hau Maider Uriarteren omenez antolatutako mintegi bat baita. Hizlari nagusi hauek, Ingalaterra, Alemania eta Suediatik etorriko dira. Bestalde, parte hartuko duten ikertzaileek beren emaitzak adituz osatutako epaimahai baten aurrean aurkezteko aukera izango dute, eta partaide hauek gradu ondoko eta doktoretza osteko programetan lanean diharduten ikertzaileak izango dira. Horretarako, ikerketa ardatzak 3 izango dira. Hiri-ertzeko paisaiak, hirigintza eta paisaia ingurune menditsuetan, eta lurralde antolakuntzarako metodologia eta tresnak.